Hiruen arteko txapelketa nazionala azkenean txapelketa berez inbeta Euskal Herriko klub ezberdinek batxan dauzelako. Azkenean pelotari berak ez daroa bere atxean bere abizena, herrien izena, kluben izena. Eta COVID eta gero semifase hori jolazteko bera izin ginen eta suerte handia gazta ilusin asko gaz finalera. Emango pelota eskolan afizionatu maian gabizen pelotari betxukara eta Irurtxunen taldeak ez profesional asko dekozan pelotari etekoz. Adibidez Ongai, Retegi, Bergera, profesionaleten kontra asko jolastuen pelotari beta, Arbizu, Nazabal, pelotari oso handietekoz, orduen guri hori sortu euskin ilusio bat. Frontoian bertan, ba, partidok hasi ziren bastante berandu, omenaldi asko egon ziren, orduen lehenengo partiduetan ja tentsio hori egon zana, aurretikako tentsio egon zana asko handitu zan, eta lehenengo partidu oso politik zizen, ederra, bea bai ikusi izan ez, azkenean Ongaiek esperientzia askoz begio dekola eta holako tentsinotako partiduetan esperientzia horrek ba, laguntza puntu bete mot notxiela ez. Naita garaipena ez lortu beretzako aitorentzako bat ez be partidu holako bat jolaztea garaipenen bat da ez. Bigarren partidue nirea eta Retegi biren aurkakoa ba, bardin ez, antxera. Aitorek haukin duen ilusinio bardin enipe haukin hauen, Retegi be presiño asko kin saben on gaie moduen jakinde aitorta ni moduko pelotariek ba asko zinekule frontoian borrokatutea eta aurre egitea eta hori gure partidue batez be 8-8en hasi zen separetan apur bet berak nire bi faio txapako bi faiok berari konfiantza transmitu hotzen askoz be gehiago eta hortik aurre eskapa ginatan eta bita zeroko aindoskuen ez orduen hor ja esperantzak aldute, ja, bita zero, irure da, eurik irabazi zaurien, beha, esan aldotxu, dukutsako irabaz, oza, txapelketa hori final dutea da irabazi bat. Azo komentau de lemoan ilusio asko egon da, ez? Bus beteran zauen osorik eta kotxetan jente asko joan zan, eta ikusi zan, lemoak azkenean gradetan, ebe, garaipen balortu zauela. Naizte, bita utzeko agaldu, lehenengo bi partidu ekaldu, irugarren partiduen, be, jenteak ondino, animetan segidu zau. Bost trofeoak, goitik-goitik altxeu ginu zen, publiko antxako batez be, gutxako, eta hori eta gero ospak izune ez. Zubizikun lemako taberna baten hau ginen bazkarie, elektrotxaran gero anginen beba ikitzukoak, boteo txue, eta gutxako garaipen bat ez. Zer erretakoa, urren urtean ilusinio gauaz joango gara, final baten pentsetan bebai, eta barriro horak ospak izun betiten herrien ez.